Gaurko bigarren platerak nola du izena? Ahate bulaga, gerezia eta lur sahaga. Patatakin? Patatik. Patatakin, hori da. Hemen ditugu osagaiak. Ahate bularra, espeletako piperra, gatza, lur zagarra edo patata, ahate salda, gereziak, azukre pitin bat, eta gerezien jelea. Prest lanerako, nondik hasiko gea? Hartuko du ahate bulaga eta plantxan pixkat emainu koloria. Zugaldetik kanpoa. Zukaldetik kanpoa Terrazara. da. Hori da. Hemen txen, terrazan hasiko gea gaurko lan egiten. Plantxa prest dugu, Prest? eta ahate bularrak berak nahiko grasa badu, eta kasu hontan ez dakau olio bota berrikan. Ez, holola meiten da gainean. Azala beruz begira. Bai. dena bizi. Beak soltatu dezan, berak duen grasa. Hora. Koipea. Oso ondo. Txomin, Ainoatikan etorri zaigu, herri polita, txikila, baina bitxia. Bai. Herripulita da, txikia, ez da sobera jendeik, guai, sasonin untan, beti goxo-goxoa. Goxo-goxoa. Airan anean, bizi on bat pasten du gale. Oso ondo, kalitate honeko bizitza. Bai. Zenta herria ez baita sobera handia, eta gauza, gaiteko gauza guziak baitu. Herria txikila, baina zabala. Zabala, bai. Bide, herri barnia, bide batxo da bakarrik. Hola, eta etxeak denak lehoan emana tira, lehen hau hola egiten zen. Eta, badu, herri horrek badu historio bat, eta jendeak beti eludia ikustea, eta etxeak politatie ontsa. Etxeak politak, Eliza de oso polita. Oso polita. Ainoak Eliza. Kampuan du Kamposantua. Bai, eta plaza hon joan, eskualeriko herriek bezala, anitz herrik, hola dute, plaza, erreupea, hiltegia eta Eliza. Oso ondo. Eta Eliza, egunero, irekita. Bai, egunero, ikusteko aukera. Bai, edo otoitziteat joiteko. Otoitziteko, ikusteko, babesteoki, oso ondo. Eliza irekita bilatzia da herri txiki batean aukera ona. Bai. Bai, kotxia utzi eta badakizu zer ikusi. Bada, hola, badi. Pena izan da, itxi izan dituzte, lapurretak izan dialako. Ez itxi nahi izatiagatikan. Ez. Gero arazoak etortzen dialako. Bai. Baina Ainoakoa eta baita Getaikoak bilek zabalik. Oso ondo. Kolori hartzeko, buelta emango dio? Piskat utziko da, bino? Piskat utziko dio. Oso ondo. Aldea tinen da bakarrik. Hola, gero labian finitzen du. Zten da, hola, eman kolore piskat, eta gero labian emaiten da 200 degretan labia, eta 10 minuta barnean utzi. Nahiko. Eta guk jaten du piskat aragi... Gutxi eginda. Gutxi eginda, gorrizkoa. Behar ba hemen gehiago... Ez hemen oitu geha gutxi janda, Bai. Osa gutxi janda ez, gutxi eginda. Hori da, bai. Oso ondo, bai. Gero beti izaten dira, eman egin gehiago, eta pena bat ematen du, baina... Batzuetan pena emaiten du, aragia ona dela, igolako aragia ona, guxua dela, ikola. Hori da. Antxu nik janezake antxu olo. Hori, bai. Baina? Piskati behar da, ale. Hori norbeak, jandezala bere puntuan. Bala. Guk emango dio, punto, juistu hori, gutxindakoa. Gutxindakoa, bai. Oa ikentzen alda. Kendu buelta. Ba, hola kendu. Atea, kanpoa? Atea, bai. Holaxet, eta gero, guai, emain du labian. Bale, itzali eta kanpoa, segizu horretikan. Bai. Bagoaz barrura. Hemen gera berriz, gure sukalde fantastiko enta. Giro ona, bizta onak. Denak, guai hemen du hau, hemen berotzen. Berotzen? Hoi, ahate bulaga emaiten alda labian, guai hemen du 10 minuta. Hori da. Egiten. Eta 10 minuta idelaik erretzen, inen du gure lur sahagak, eta denak prestatuko du, inen du jusa, ahate jusaikin, geheziekin inen du justipi bat, eta gero hemen du azitan. Apaindu egingo dugu. Aragia, bularra garbi prestatuko du, aldamenian jarriko dugu saltza. Bala. Obilak bat egingo ditugu.
Ez. Bular alderdi batetikan eta aldaminan. Eta gero jusa Saltxe. emiten. Hori bukaerako utziko dugu. Orain, hasiko gera, Bez, hau hartzen aldu. hori da. Hemen ditu dotore jarrita, lurzagarra beak esan duen bezala, edo patatak dira, xafla finetan daude ebakita, eta hortzen bat bestien gainean jarrita. Hori da. Labien onda pixkat, hemen paelan azken ikutu emango dio, zabalian hartuko dugu. Hori da, hortzen pixkat, hemen dut, Bauzu da. tramankulua bai, Hola. hemen Bai. prest. Mire esker. Hori da. Hoxe. Berotuta dago, sartaia eta soinu ateratzen du. Azken ikutu emateko. Gauza berezik ez du. Dotore jarri eta gero labian sartu pixkat. Horban azken ikutua. Labian, Labian, prest dut, bai, 200 gradutan. bai, Vale. 10 minuta. 10 minutu. Oso ondo. 10 minutu. Prest. Orain zu hau martxan ipiniko dut? Hoizuan eman, Vale, eman. gereziak emaintu, Zuek ateakin lan asko egiten duzu, desberdin askotan erabiltzen duzu atea. bai, gereziekin egiten alda mertxikak badielaik edo fruituekin egiten Ondo da. datorkio. Voilà, jendek jateute aixe gure etxan fruituekin eta ina delaik. Azukria, Zukre pixka, karamelizatzeko pixkat. hala. Atera ingo duzu. Abira, buelta, bitu, ze kolore? Doratu koloria. Hola, Doktore jarri eta edana bueltan. Indar gehiago emango diot. Hoi, ontsa denak azurjean hola pastu, Hori da, oso ondo. eta hemen badu bez. Hau berotu egingo dugu baita ere? Hoi hemen du, Hemen bertan. Vale. hemen bertan. Zuk esan da bezala, hau atzea. Txomin hemen, sukalde honetan baitugu bizta onak, berdia, argitasuna, baina zure etxean ere bai, Bai, Sukaldia daka, lekua proposian, haundila, ba, ondia da, ba. haundia da, eta du leion haundi bat, zabala, Zabala, eta hor badaki, euria egiten ari dan, elurra, Elurra. eguzkia, aizea, aizea ere bai. aizea ikusten du, zenta behar delaik ikusi aizeigua delaik, sukaldean izelaik enizu era ontsa, zenta sasoinuntan Aldigan? usua pasten da, eta Beira, ni maitetut ikustea, Ikustea, usuak baino eiza ez. Ez. Eta gainean duzu baita ere, bendito tontor bat. Bai, eta gainean, mendi gainean, ikusten da, sukaldetik ikusten da kapera. Kapera, ezuen kapera. Bai. Ama berdina, agantzazuko ama berdina, han izaiten da. Oso ondo, zu haren azpian, berinkatuta. Bai, Forte, o zabajo, basu. bai, Bai, erregabe. Listo, Hola. ziaro bajatu dut. Bota lasai, erregabe. Hau batean salda da. Egin duzu bere barazkiekin, horrela egin da. eixugekin taiten da. Hori da. bere Salda, Salda, eta gero beste alderditik egiten da barazkiekin horrela goxatu, salda gehitu, utzi lasai, Lasai, hala. eta gero eta dena gero pasa. uzten delaik, hola egiten da, beti pixkat, jusa, saldai loditzen da pixkat. Hori da, bai. Hala, hoikola utzi, Vale. presta, Pixka indar gehiago emango diot, hola xen. horaxen, hau ina da. Eta guai, selera Gelea, gelea. pikatu kaut, Gereziekin egindakoa. bai,
Ainoan esan dugu Elize badakazuela, Kanpo Santua ere bai, hilerria. Baina bestaldean dakazu frontoia. Bai. Ainoako frontoia. Pareta batekoa. Iparraldean, pareta bateko frontoiak. Bai. Han beti asmatu behar da aurreko paretei jotzen. Aldamenekoak ez du balio. Beti aurrea. Beti aurrea. Zu ere pelota zale izan dakua. Pelota zalea o pelotan jokatzen ibilitakua. Bai, gazten itzeraik ba. Gazte zinala. Guai ez soberai. Bueno, gaztetan ibili ezkeo beti gelditzen da zerbait, Bai. Taban denbora pixkat gehiago ikizkeo txomin. Hasiko zinake pelotan? Ba, bai. Oino goztu eta itzeko, me bon. Zuzakazu denborazko. Hau dena prestie. Prest. Hau prest. Bez, duza fini. Dena prest, eta nik usten dela bilare 10 minutu pasako zian, itzein deitzen egia eta. Txomin hau prest dago, Bai. Atere ingoet. Ontsa dago. Perfecto. Hola xen, hau denak prest dira. Jelea ere bai. Jelea ere bai. Eta orain bularra zer egingo duzu? Xerretan? Bai, hemen nauz, hemen... Hemen, lasai. Hemen txe. Lehenik hauk hementut gainean. Bai. Hau garbitzea. Horrela, osoikan. Jateko eta dekoratzeko. Bai. Gero azukre goztu bat emaiten dio. Beira. Ni pentsatzen urtu inbertzula, baina ez horrela xen utzitzen da. Osoikan. Hola xet. Hori da, patata. Kasu honetan, xafla finetan eginda. Ez purian, dezizar. Hala. Xafla fin-finak. Eta gero, bez bulaga, iten da bilagunentzat. Bilagunentzat. Zenta pixu du, unek 400 grama. Bai. Edu da 200 grama. 200 grama bakoitzeko. Bakoitzeko. Hori da. Beira, horrela. Barrua, gorri horrela. Dago gutxin da, baino epela. Burrazillo bateko platera egingo dugu. Batentzeko xen. Kurioso. Arte bularra. Banan. Hora? Ondo. Gatza bukaeran? Gatza gero hemen gainetikan. Gainetik gatza eta biperra. Gatza eta biperra. Biperra, espeletako biperra, ez da? Horria? Horria kasu honetan. Beltzere ondo datorkio, baina espeletatik anurre gaude, eta guk, biperra korrila. Ainoa espeletatanok aldamenien zabezte, Bai. Zein baino bolito. Baina Ainoatik pasa eta Ainoan gelditu. Hori da. Espeletan biperra baute, me Ainoan erripulita. Hori da. Alere, beti biperra maiten dugu, Bai. Gatza. Gatza pixka lodia da, ez da? Bai, maiten alda, lodia dela. Gatza beti azkenian emaiteu? Azkenengo ikutua, bai, oso ondo. Mertzenaz, gatzak odola tiratzen du aragiai, eta gero aragia ez da hain goxoa gelditzen. Hortako beti emaiteut azkenian... Azkenengo momentuan ematea gatz ikutua. Piskat berotu gehiago? Berotu, bai. Hori, txin piskat, honea bota. Jarri hemen, txomin hemen txen. Hori, sobratu egin zeu. Pena ematen du, baina, bueno, beste plater bateako.
Eta hau da, gozo punto batekin. Bai. Gogoratu, atearen salda egin degula, baina gero azukriak egin dugula, goxotu egin degula. Eman digula gozo puntu hori. Aldamenean, ate bularra garbi utzitzen da. Kasu honetan ez da nazten ate bularrakin. Nire aukeran gehiago gustatzen horrela, Aragile garbi jan dago aldamenean, salda nahi dunak. Hau meiten da, hola, plata tipi bat hartu, animan, eta gero jendek. Oso ondo, badut eotxen pixkat. Dotore jarriko dugu hemen. Beira, ontzi txiki bolita. Hau bete? Hola isen, ez da? Hori nahi zu. Eta gero norbeak ardezala, beak nahi duen kantitatea. Justu, lertu da. Eta gero ezan, hori da, oso ondo. Hau? Hau, entxen, gainen ekabitzen zagonela, aldamenean. Hola meiten aldaban. Hori da, platerean beha, kompleto. Salsa eta dana, kompleto bertan. Etxaria txiki batekin, oso ondo. Gogoratu guzti hoi, ate hau badula beak ekoizle berezi bat, nondikan datorren jakiteko. Ate bularra. Hoi heldu da, bez, hortzaitze, errikibu bat, baxen afaren, eta han izaiten da, bez, laborantza etxe bat, eta hango aita semek, ahatiak denak hoikek prestatzen duzte, iten duzte bez ahate bulagak eda foagare ba. Hoi denak iten duzte, izaiten die kontserbak egiten duzte, saltzeko. Bide basterian izaiten da, pastian eskolegi heldu azizte ego alderat, pastian ikusiko duzu, Ainoa eta Donianeko gaziko bidean ikusiko duzu. Dagoela. Hemen txen, beira. Espeleta, Ainoa, Donibane Garazi eta erdibidean daun? Erdibidean. Pastian ikusten da? Ikusten da, hor dagoela. Hor dago, denak masinak eta denak hortuzte. Produit de la ferme. Produit de la ferme. Bazarreko produktuak. Hola. Osondo. Ba orain, dastatu baino lehen, xefaren azken ukituak esango ditugu. Ate bularra plantxan egin. Gereziak azukrearekin karamelizatu. Ate salda gehitu. Patata xaflak egin. Gerezi gelea, lauki txikitan ebaki. Ate bularra xerretan egin. Txomin, atearen bularra porratzeko presnago. Kasu hontan, modu honetan prestatu du. Baina gogoratu urte guztien eukitzen dezula ate bularra, era desberdinetan prestatuta. Gaur horrela, banoa. Txingolan xen, gutxi da. Aizu eta bitartean ardu ekarri dira zu, ezta? Bai, hoi, hemen jatzut jastatzeat, arno irguligiko arno. Baigor ingurua da, irulei. Bai, beltza. Ardo beltza. Saltza pikin bat. Gereziakin indako saltza goxua. Eta hemen patatare bai. Hola xen. Ze goxua. Gutxin da, nahi gustatzen zaten bezala.